gure proiektuaren ezaugarriak azaltzeko, alde batetik da gure apostu politikoa iraganean, gaur eta etorkizunean izan da apostu politiko etikoa, demokratikoa, lehen, orain eta etorkizunean ere. Eta hau ez da txantxetago kontua. Persona guztien, giza eskubide guztiak, lehen, orain eta etorkizunean defenditzea, hori inor gutxik azaldu bezake herri honetan, Eusko Alderdi Jeltzaleak bezala. Ezkerra Abertzaleak ezin du. Ezkerra Abertzaleak esaten duna da, hemendikan aurrea bai. Da, herri honetan gertatu dudan guzti horretaz zer? Horri irakurketa politiko bat eman behar da. Gutxienez, jakiteko zein zertan ibili dan, da zein zertan dabilen. Horretik giza eskubideen aldarrikapena ez da etorkizunari begira egiten den apostua bakarrik. Baizik iragana aztertzen jakin behar da. Neurri berdina etorkizunari begira eta iragana aztertzeko ere. Bigarren kontua Markelek aipatu duna. Formak, politika egiteko moduak, elkarrizketaren aldeko apustua, elkarrizketatik akordioetara, eta akordio horiek zaindu, herri honek aurrera egin dezan. Zenbat eta indar gehiago bildu batu, garbi dagoena da, arazoi ere modu egokiagoan aurre ingo diozula. Ez dira beraien bereizgarriak horiek. Baina bai konzeptu bat, eta da kontrolarena. Nola egiten da hori? Erreza da, zu administrazioetara iriste baldimazea, egiten dezuna da, administrazioa gizendu, puztu, zerbitzu publikoak, beste batzuk ere, eskaini dezaketen zerbitzuak, zuk zeureganatzea. Azkenean, zuk egiten dezu administrazioa puztu, gizendu eta gizartea ahuldu. Ahuldu. Hezkuntzan, gizartekintzan, dana delako sektoretan. Administrazioa puztu, haunditze baldima ezu eta gizartea ustutze baldima ezu, kontrolatu dezakezu gizartea. Hori da modeloa. Eta gu daukau, ez kontrakoa, gu daukau herri honek behar duena. Gizarte bizi bat baldima daukau. Enpresa baldima daude. Gizartekintzan baldima daude, hainbat eta hainbat elkarte, urteetan zehar lan egin dutenak. Gizarte bizi bat baldima daukazu, zergaitikan ito behar dezu gizarte hori? Zen idiozu beldur, gizarteari, askatasunari? Horregaitikan, proiektua ez daukanak, atzetikan dauka kontrolatzeko asmoa eta estrategia. Da horri aurre egin behar zaio.